Lehenik eta behin, geldoko herria zoriondu nahi dugu. Urte luzetako ukazioaren ostean, bereien borondatea aurrera eraman ahal izan dutelako. Eta zoriondu behar dira ere, prozeso guztian izan duten jarrera eraikitzaileagatik. Gipuzkoako Foru Aldundiak izan duen jarrera eta hartu dituen erabakiak ere zoriontzekoa dira. Igeldon, azken hilabeteotan, eman den prozesua demokrazia ariketa eredugarria izan da. Urte luzetako aldarrikapenari bide eman zitzaion azaroaren 10-ko konsultarekin. Eta prozedura eredugarri baten ostean, herritarrek hitza hartu zuten kontsultare bidez. Herritarren 162-ko parte hartzarekin, erabakia hartu zuten igeldoarrek. 161-a udalerri izateren alde, eta 116-a aurka. Honen ondotik, instituzioen bete beharra, erabaki hau gauzatzea da, eta hala egin du Foru Aldundiak. Igeldoko emaitzek ez dute zalantzarako izpirik uzten. Igeldoarrek udalerria izan nahi dute. Honen aurrean ez dago ulertzerik, halako prozedura eta emaitzaren aurrean, PNV, PSE eta PNV-ek hartu duten jarrera antidemokratikoa. Herritarren hitza eta erabakia mespretsatzen entzun ditugu batzuk eta besteek. Euskal Herriaren edo Kataluniaren herritarren borondateari buruz hitz egiteko hoi erabiltzen dituzten esamolde eta titular berdintxuekin, ia berdinekin. EH Bilduk eskera zehatz bat luzatzen die, herritarren erabakia errespetatu dezatela. Areago, enplazamendu berezia egin nahi dugu PNV-ri. Izan ere, aukera paregabea dauka herritarren erabaki ahalmenean sinisten duela frogatzeko. Teorikoki, herritarren erabakien errespetatzen aldekoa bada, EAJ-ak PNV-ek ezin du igeldoarren erabaki nabarmen honen kontra egin. Jakin badakigu, PSE eta PP-rekin batera, PNV-ek urgentziazko mozioa aurkeztuko duela Donostiko udaletxean, igeldo herri izateko erabakiaren kontra. Mozio horren helburua da errekurso judizialaren bidez, behin-behineko neurriak eskatzea, igeldo herri izateko erabakia bertan behera uzteko. Hore egitea, herri borondatearen aurkako atentatu larria izango litzateke. Igeldo herria da dagoeneko, eta biharko plenoan PNV-ek ez badio bide ematen errekurso judizialari, herria izaten jarraituko du. Borondate politikoa zari gara, norberaren borondateaz. Labur esan da, PNV-ek igeldorekin ezin du egin Rajoy Kataluniarekin egiten ari den gauza berdina. Erabakiak ibilbide laburra duela aipatu du PNV-ek, eta guk, zalantzarik gabe esaten diogu, hori bere esku dagoela. Bere esku dago, igeldoarren erabakia errespetatua izatea. PNV-ek aukeratu beharra dauka. PNV eta PSE-rekin lerratuz inposizioari bide eman, edo igeldoarren erabakia errespetatzea. Ez dago hirugarren biderik. Honen bestez, bide judiziala baztertu dezan, gonbidatzen dugu PNV.